Telelana gero eta zabalduagoa dagoen garai honetan, gero eta beharrezkoagoa da dokumentuak partekatzea, bideodeiak egitea, agendak eta bilerak koordinatzea. Nextcloud bulego virtualeko hainbat funtzionalitate biltzen dituen sistema integrala eta segurua da. Edozein erakundek bere egunerokoan bete behar dituen zereginak modu kolaboratiboan eta online bete ahal izateko softwarea. Nextclouden hiru abantaila nagusi aipa genitzake. Batetik, software libreko tresna denez gero, erabiltzaileen beharretara pertsonalizatu daiteke. Bestetik, norberak nahi duen zerbitzarian instalatu eta konfiguratzeko aukera dago, norberak kudeatutako hodeia osatuz. Horren abantailarik nagusiena da, erabiltzen duen erakundeari datuen gaineko kontrol handiagoa ematen diola, informazioaren pribatutasuna bermatuz. Azkenik, hizkuntzari dagokionez, euskaraz erabili daiteke. Baina zure buruari galdetuko diozu, zer egin dezaket Nextcloudekin? Funtzionalitate anitzak eskaintzen ditu. Zabalduena, hainbat formatutako dokumentuak editatzeko kolaborazio sistema sinkronizatua da, Google Driven antzerakoa. Dokumentu biltegi gisa ere erabili daiteke, pasahitz bidezko enkriptatze sistema seguru baten bidez, baimen desberdinak kontrolatuz. Horrez gain, aipagarriak dira egutegia, kontaktu agenda, txata, bideodeiak, posta elektronikoa edo galdetegiak, denak elkarren artean sinkronizatuta. Gainera, hainbat gailutatik erabiltzeko aukera dago, ordenagailu, zein mugikorrentzako aplikaziotik, edo web bertsiotik. Konexiorik gabe erabiltzeko aukera ere ematen du, eta jakinarazpen sistema bat txertatuta dauka. Iametzan, Nextcloud zure erakundera eramaten lagundu aldizugu, honako zerbitzu hauek eskainiz. Aholkularitza, instalazioa eta pertsonalizazioa, sistemaren abiaraztea, ostatatzea eta mantentzea, garapen osagarriak edo formazioa. Telelana zure beharren arabera gauzatzeko, pausu bakar batera zaude. Gehiago jakin nahi?